Bai, azkenean sare sozialak hor daude, ematu dena globalizatuta dagoela, baino gero banakako eta kolektiboen artean sareak kostata lortzeko eta batez ere guk nahi dugun balore eraldatzaile bertan uztartzea, lanketa da, kontziente egin behar dela eta baliabide jarri behar dela hortarako. Ez izatea globalizazio, homogenizazio bat eta azkenean guk botere guztia galtzen dugula bide horretan. Bai, azkenean hor potere harremana daude, rolak, erabakiguneak, helburuk finkatzea, adostea, denak berdina ulertzea zerbait esatea egunean, eta inklusio eta ekitatea bezalako irizpidek kontzienteki hasieratik plangintzan txertatzea eta etengabeko ikaskuntza bezala ulertzea, bide bat da. Bai, hainbat elkarrizketa egin dugu Euskal Herriko esperientzietaz, saretze esperientzietaz, eta hortikan eta gero beste lantalde batekin kontrastatu, zate dugu hainbat gako eta ikaspena, erronkak, ere bai. Ez dira inolaz ere eredu bat edo kida bat pausoz pauso jarraitu behar dena, baizik eta erne egoteko kontuk edo kontziente eta biletara ekartzea, planintzara ekartzeko kontuk, aurrera pausoak emateko prozesu eraldatzaile bat gauzatzerako. Bi ondorio nagusia, alde batetik esaten duen bezala, sare lana dela ikaskuntza etengabekoa eta eraikitze kolektiboa. Ez dago formula bat eta batek erabakitzeguna eta kideak dira subjektu eta beraiek antolatu behar dute eta berrikusi behar dute etengabe. Eta bestaletik sare lan guk irudikatzen dugun sare lan hori izan behar du zaintza, konfiantza eta partaidetzeko espazioa. Izango ziren horrela orokorrean, baita ere pertenentzia eta partaidetza planoa, pertenentzia sarekoa sentitzezean, sareko kidea, sarea instrumento bat bezala, hor kolektibo eta mugimendu bakoitzak kokatzen da erabaten, eta horrek esan nahi ezberdina daka gero sare lan horren iraunkortasunerako. Alde batetik prozesua bera azalduko dugu, gero mailinguru batean elkarrizketako hiru esperientziak beraien praktikatik datozen ikaspenak eta zailtasunak beldurrak ere bai partekatuko dituzte. Gero dakagu Txileko biakabezinako kide baten parte hartzea eta Bilboreko kide baten beraien artean solasaldia digute gehiago genero ekitatearen inguru nola hori askotan adierazpenean bai dakagu eta ematu barnatuak gaur baino praktika eramaterakoan nola benetan uztartu, ze zailtasuna daude hortan, ze pausuak edo ze erakaldegu bilatu hortan aurreratzeko. Eta bukatzeko egingo dugu tailer bat, nun inklusio konzeptu hortan sakonduko dugu. Inklusioa era zabal batean ulertuta, ez bakarrik genero identitateak, edo askotan ikatzea etorkinak, edo baztertze beran dauden kolektiboak, baizik eta euskararen kasuan nola landu hori, sare lan batean, inklusioa eta kulturare sustatuz, nola zehorekak bilatzen dira, edo pertsona azkagun izaera ezberdinak eta gaitasun ezberdinak nola kokatzen dira sare lan hortan, nola aldegu tarea, eginkizun eta ardura guztiak balore berdina edo. Azkenean da, hausnarketako gune bat, nun bakoitzak eta sare lan ekimen bakoitza bilatu behar du, bere erantzunak baino beti galderak ere planteatuz. Bai, azkenean gu daramagu urtea biakabezinako kideekin lanketa ezberdinak egiten, alde batetik elikadura burujabetza proposamen politiko interesgarria iruditzen zaigu, baino sare lan adibide bezala, nazioarteko mailan, baino gero erregio ezberdinetan eta maila lokalean ere egituratu behar izan dana. Eta hortan ere, testuingurua egokitu behar izan dira eta beraien barneko erronketa ere. Orduan iruditzen zaigu horrelako eragin sozial eta politiko edukidun mugimendua badakagula hortik ikaste. Ez dut nahi berdina egin behar dugunek, baina adibide gisa interesgarri iruditzen zaigu. Iruditzen zaigu ezinbestekoa dela sare lana eraldaketa lortzeko. Banan, ez dugu lortuko sistemari buelta ematea, ez da
ez da irudikatzea beste erak nolako diren. Eta sare lana gaina era ireki batean ulertzen dugu, ez? Sektore berdineko eragileek edo bai elikadura jatzakoak, edo ekonomiakoak, edo baztertzegorakoak, edo aniztasuna dantzetenak ez. Eta baita ere unibertsitatea eta herri mugimenduak. Hor egon behar da elkartuketa bat eta armi-arma sare bat benetan helburua eta baloratzu partekatzen duten artean osagarri bezala aurrera egiteko.